Urriak 16, ostiral goizean, argindarraren kuadroa su hartu zuen, indar gehiegi erabiltzen ari ginelako. 9:04 ardera gertatu zen. Kezkatzen hasi ginen argia itzali zelako. Orduan Mikel irakaslea begiratzera joan zen, eta ke irteten ari zela ikusi zuen. Kuadro eriki eta sua zegoen. Estintorea hartu eta sua itzaltzen saiatu zen, baina ez zen guztiz itzali. Orduan, Miren andereñoari deitu zion, esanez alarma jotzeko. Felipek bat bira deitu zuen. Alarma jo orduko geletatik atera ginen. Poliki eta bar atera behar ginen, baina urduritasunagatik ez ginen arau guztietaz gogoratu. Erre usain handia zegoen eta Saskibaloi zelaiaren atzealdera atera ginen. Denbora dexente itxaron genuen, baina azkenean azaldu ziren. Ertzainen 2 auto, udaltzainen auto bat, ertzainen furgoneta bat, eta suhiltzaileen kamioi bat. Ikastolan sartu ziren eta ia ordu bete pasa genuen kalean. Ertzainen 2 auto patioan geratu ziren. Berriro klasera sartu ginen, baina argiri gabe, eta argia konpontzen ari ginelako behin eta berriz jotzen zuen alarmak. 11:04 aldera argia bueltatu zen, eta goiz normala pasa genuen. Espero dugu sute gehiago ez gertatzea.